misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki jaiko guztiz absua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakera lurrean haren goko izaki. Aina hundi eta ere zaitugulako, horazu, bedikatu azu, gorespen zuri, hauspe zagur eskata zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren idoz, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun egia. Aitaren eskudaldea jaren izaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuaren batean, jainko barrega bizkoitak izaldi, bizkoitak egin ezagun otoioz. Jainko ahal guzti du beti irekoa. Zuzendu zure gogora gure bizitza. Fruitu on ugari eman dezagun, zure seme mendearen izenean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko barrega bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Orain ordea, ustez erreko. Ordanez, bersa
zeudenei argi bat agertu zitzaien. Orduan, hasi zen Jesus hotz egiten eta esaten, bihotz berriz daitezten hurbilata zeruetako erreinoa. Jesusek Galileako itsaso azerrean zebilela bi agire ikusi zituen, Pedro deitzen Simon eta haren anaia Andres, itsasoan sareak kopatzen, arrantzaleak baitziren, eta esan zien zatozen egin eta giza arrantzale egingo zaituzten. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Jaunak esana. Espiritu
Eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeruetara igo, eta Jaungoiko aita ahal guztidunaren eskuinatean jarri dagoena, handik biziak eta hilen epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza, Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, Pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta gure indakoak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko egun honetan, modu berezian, Juan Cruz Sagasturentzat. Beste urtetan, Txorari, Ekuadorren, honea ere, etorri izan duda taldeka, ezagutzeko gure izan den baino gehiagotan, eta gaurkoan berea eskatzen dugu Jaungoikoari, goiko zeruan izan bezala, eta berak handik gure artekin bezala. Eska dezaiogun jaunari, eta Kristauen batasunaren alde eskatuko dugu, aste honetan Elizak bereziki horren alde eskatzeko, nola bete, hortara gonbidatzen dituen. Jesus hartzailez eta deguno, hartalde bakarra osa dezagun, eska dezaiogun jaunari. Entzun nahi da ona, bihotzez egiten dizkizu eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Begira jauna gure eskaintzari, gu santu egin gaitzala eta salbatu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen online eta bete izuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko ala guztigun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizonagunen berri egiten ditu. Gurutze adibidez, gure pekatuak ezabeztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu, eta zurrenak igoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu.
santu egizkizu bada, onetako hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo jaunaren korpu eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldutenean eta bere gogoz burutzen aziko, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio gutatik, hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalokoan berdin karizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio gutatik, hau bere gogaren karizatata, itun berri eta begiko horren gola, zuentzat eta askorentzat dekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erindutza eta iztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salapenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sartutzari onartu behituzulako. Eta apanik eskatzen dizugu, Kristote gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure egizan. Eramazu gaitasun osora. Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzalerekin eta egizkizun guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan dira gure senideak eta hildako guztiak aritzazu zure orpegiaren argitan. Errukizak izkigu horren, guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun Jakoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere eskenagarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santu egin, gogoan izan, bereziki, Juan Cruz, Sagastirentzat. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jakoikoa guztitun hori Espiritu Santuarekin batean, ospeta eta gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zera, santu izan beri zure izena, etor beri zure erreinoa, egin beri zure gaia zerua zezela horrean ere, emain zure horrekunatako horrean, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen ditu izero, eta atera gaitzazu gintzatik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu bakea dure egunotan, zure errukien esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionak itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostolui bakea, uste dizuet nire bakea ematen, begiran zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman duzu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunan bakea beti zuekin. Zue bakea ekarri. Jakoikoa
buruz, bio. Ze sorpresa, nik espero zuen Eskerrik asko bai bila da. etortzeko ara, soziedadera. Eskerrik asko. Guatek herria betetzen zion. Eugerikoa,